Arratsaldeon, Txema. Arratsaldeon, bai. Txema geologian doktore da eta ingurumen gestioan masterduna. Unibertsitateko petrologia irakaslea eta Eureka Zientzia Museoan edukien departamentu buru izana. Gaur egun, Kristina Enea Fundazioko zuzendaritza eta gerentzia eramaten du, eta ikerketa zientifikoa eta ingurumen divulgazioarekin bateratzen du. Hori da, bai. Ongi etorri. Zenik eta behin, zein da Kristina Enea Fundazioaren helburua? Helburua da, nunbait gizartean eraldatzeko prozesuak sortu edo sustatu, nolabait ingurumen aldeko jarrerak edo ohiturak jendeak hartzeko. Ez da erronka makala, azkenean nahi duguna da ohiturak aldatzea, ura konsumitzerakoan, edo hondakinak sortzerakoan, edo jendea eta merkantziak mugitzerakoan beste formatek egiteko. Eta guzti honen ondorio izan beharko da aldaketa klimatikoren aurkako beste ohiturak aldatzea. Horretarako, Donostiko Udalak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Añarbeko Urak laguntzen gaitu edo sustatzen dute gure erakundea, eta pixkanaka gustatuko litzaiguke ulertzea edo pentsatzea lortzen nahi gehala gure helburua. Eta gizarte honetan bizi garena, zuk uste duzu kontzientziatuak gaudela klima aldaketaren inguruan? Ni baietz esango nuke, behintzat oro har jende jena kontzientziatuta dago edo kontzientzia pixka dakat, are gehiago. Duela gutxi Eusko Jaurlaritzak egindako ikerketa baten, agertu dan emaitzen arabera, 180 baino gehiok, esan dutela, baiet, jakin badakite zer dan aldaketa klimatikoa, sinisten dutela, ulertzen dutela prozesua zertan datan, eta ere onartzen dutela zeintzuk izango diren ondorioak. Baina aldiz, bakarrekan 1/4 esaten dute prest egongo liratekeela euren egunerokotasunean aldaketak sortzeko. Hau da, jarrerak aldatzeko prest bakarrekan 1/4 egongo litzateke. Eta hau nunbait aldea badago. Bai, eta badakigu esan dezun bezala klima aldaketa erronka oso potentea dela, eta hemen Donosti oso ezaguna da bere Kontxako badiagatik, eta badakigu klima aldaketaren ondorio nagusienetako bat dela itsasmailaren igoera. Nola gertatzen da? Zergaitik ematen da itsasmailaren igoera? Azkenean itsasmaila igotzen da ur likido gehiago disponible dagoelako. Momentu hontan, modelo klimatiko hontan, daukagun modelo klimatikoan, ura egoten da sistema klimatiko hontan ur likidoan, nunbait, edo izotza moduan. Izotza moduan egon daiteke iparpoloan, hegopoloan, edo mendikateetan. Hau da, guk deitzen dugu izotza kontinentala. Temperatura igotzen baldin bada, batez besteko temperatura igotzen danean, airearen temperatura igotzen baldin bada, gela hori urtuko da, eta urtzerakoan nunbait ibaietatik jungo da itsasoetara. Hola, pilatuko da ur likido gehiago eta itsasmaila igoko da. Eta nola eragingo dio itsasmaila igoera horrek Donostiari? Hondartza gabe geratu gaitezke? Gerta daiteke, eta segurazki hala gertatuko da. Etorkizunaren eszenarioen arabera, igoera handiago edo txikiago izango da, gero behar badaitzen dugu horretaz, baina argi dago itsasmaila igotzen baldin bada hondartzak ez da hain handiak izango. Kontxako hondartza adibidez, atzekaldean daka pareta bat eta ezin da atzera bota. Orduan segurazki gertatuko dena izango da, hondartzaren zabalera txikiago izango da, batez ere marea gora dagoenean. Hondarretako hondartza pixka bat ezberdina izango da, eta bere jokaera ezberdina izango da, adibidez atzekaldean daude lorategiak. Segurazki, igoera itsasmaila igotzen baldin bada, atzeko lorategiak, jasdi izango lorategiak, behar bada, duna bat izan beharko da, besteko atzeko hiria edo beste eredu bat bilatu beharko dugu. Eta itsasmaila igoera honek hondartzak galtzeaz gain, ze beste ondorio ekarri ditzazke? Ez gaude ziur, esan nahi dut, eduki dauzkagu modelo klimatikoak, jakiteko zer gertatzen da, baina bai ikusten egean joera ezin da. Eta, efectivamente, igoko da itsasmaila, baina egongo dira ekaitzak gehiago, egongo dira enbata gehiago, fenomeno meteorologiko adverso deitzen dianak. Hau da, azkenian egongo dira zenbat eta handiagoak eta bortitzagoak izango dira. Maiztasuna ere areagotuko da, gero eta gehiago izango dugu. Eta ez dira txikiak izango, adibidez 2014an gertatu zanean halako uholdeak eta enbata nagusiak eta ekaitzak fuerteak, jendea beldurtu zen, kontziente izan zen. Halako ekaitzak, halako fenomenoak izan ditzakegu hemendikan aurrera, eta gero eta ugariagoak izango da, eta gero eta bortitzagoak izango dira. Eta
jakina dakagu Pariseko akordio bat sinatu zela, non 2 graduetatik temperatura globala pasatzea erabaki zen etzela egokiena, eta bertan onartzen zian zenbat jarraibide, baina ikusten dugu, eramaten dugun erritmo honekin, iritsi gaitezkela 2 gradu horiek pasatzera. Zer gertatuko litzateke 2 gradu horiek pasatzen baldin baditu? Bueno, horretarako IPCC txostenak etorkizunaren argazki zehatza ematen digu. Alde batetik ikusita gaur eguneko modelo klimatikoak eta iraganeko erregistro geologikoa nunbait erabilita ere. Eta jakin badakigu gaurtik konparatuta 1,3 gradu igoera baldin badago, uraren itsasoaren igoera izan daiteke 2-3 metro. Baina eske 2 gradutik gora igotzen baldin bagea, hor igoera da esponentziala, ez da lineala, eta behar bat izan daiteke 12. Esaten dute, 5 grado baino gehiago igotzen baldin badugu, behar bada 22-25 metro igoko dela itsas maila bataz bestekoa. Claro, honek esan nahi du, adibidez, munduko lurrazalaren 125 desagertuko da ez, urpean geratuko da. 125 da laurden bat. Aldaketa ikaragarria itzala izango da. Orduan, eta gradu gutxi dira. 3-5 gradu bataz bestekoa esan edo. Orduan, etorkizuna izan daiteke oso larria, 1,5 gradu hau igotzen baldin badugu. Hortikan aurrera, eszenario guztiak oso txarra dira. Eta eszenario hauetan, epe luzerako ondorioak ere, naizta 2 gradu horiek ez pasa, 1,5etan gelditzen baldin bagea, epe luzerako ondorioak ere ekarriko ditu, ezta? Epe luzean, epe ertainan eta epe motzean. Behar bada, aldaketa klimatiko batzutan ikusten dugu zerbait etorkizunean gertatuko dana da, eta batez ere oso urrun gertatuko dana. Eta ez, aldaketa klimatikoa gaur egun isladatzen ari da, sufritzen ari da, aldaketak ari da sufritzen. Are gehiago, gaur egun derrepente dana perfecto ingo baldin bagenuke eta izurketa guztiak, emisio guztiak murriztuko bagenu, sistemak badaka inertzia bat eta oindekan pasa beharko lirateke urte batzuk, nunbait berreskuratzeko hor. Esan edo, sistema azkenean dinamika bat hartu du, eta oso garrantzitsua da, ez bakarrekan murriztea izurketak, baizik eta preste egokitzapena, egokitu lurraldeak, hiriak, itsaslabarrak, gaur egun ja aldaketa klimatikoa martxan dagoelako. Eta itsasmaila igoera honekin batera, badakigu irla asko desagertu daitezkeela. Adibidez Donostin Santa Clara uhartea daukagu. Zer gertatuko litzaioke? Bai, bueno, orokorrean isla desagertuko da, lur eremu asko desagertuko dira, batez ere topografia txikia dakatena. Adibidez, Indikon, Polinesen eta hortikan badago arrisku handia. Hemen Donostiko badia erdian dagoen irla, badaka altura nahikoa urpean ez geratzeko. Orduan, egongo da, behar bada, txikiagoa, superficie edo lurrazala txikiago izango du. Baina kontutan hartzen baldin badugu zenbaten bata eta zen mailakoak izango dian, segurazki irlak asko sufrituko du, txikituko da. Pentsatu behar dugu, adibidez, Donostiko Santa Clara irlan, urtero, udazkenean erretiratzen dira ura ponpatzeko bombak eta kaineria guztiak eta tutuba guztiak, neguan enbatak temporalak daudelako. Aldaketa klimatikoak ekarriko dituen edo dakarren enbatakin behar bada ezin izango da ez da udan. Orduan, bai, sufrituko du irlak, itsaslabarrak txikito izango dira, kolapso hando egongo dira, arroka puskatuko dira, eta behar bada ez da urrazpian geratuko, baina bai txikituko da olatuen eraginagatik. Eta badakigu Euskal Kostaldean dagoela gure biztanleria gehiena, asko gustatzen zaigu kostan, eta kostan herrietako herri gehienek populazio handiena dakate. Biztanleria honek sufrituko du. Asko, sufrituko dute asko. Alde batetikan itsaslabarrak gero eta atzerago joan beharko dialako. Azkenean, olatuen indarrak. Pentsatu behar dugu, sistema klimatikoa itxita dela, ez? Eta orekan dago.
aldaketa klimatikoa asko jotzen baldin bada, azkenean energia gehiago sartuko da sisteman eta energia hori nolabait bideratu behar da. Eta bideratuko da ekaitzak edo halakoen batak, oleaje handiago izango da. Orduan, nunbait joko du gehiago, kolapso handiago egongo dira, kostaldea atzerengo da, itsaslabarrak atzerengo dira, eta orduan, nunbait bizitzeko gauza zailago izango da, bizitzea gauza zailago izango da. Hori alde batetikan, beste aldetikan, nunbait, ur zikinak eta akuiferoak nunbait kutsatuko dira ura itsasmaila igotzerakoan ur gatzatua sartuko da kondutu guztietatik, hori oso korrosiboa da eta azkenean eragina handia izango da. Egin beharko dira babesak, egokitzapen bat egin beharko da urak edo latuak ez puskatzeko. Azken finean, diru asko bideratu beharko da egokitzapena egiteko, babesteko, eta areari joan diru guzti hori ez da joango adibidez gizarte sozialera, ez da joango kulturara, ez da joango beste zerbitzuak emateko. Orduan, sufrimendu izango da fizikoa, baita galduko ditugu beste elementu batzuk. Eta azkenean ikusten ditugun eragin guzti hauek, zuk esan duzun bezala, jada jasaten ari gara aldaketa klimatikoa itsasmailan eta itsasoaren jarreran eta funtzionamenduan ere ikusi da, informe askok esaten digute, korronteak aldatzen ari dira, El Niño eta bezalako korronte handiak. Zer suposatzen du korronte hauetan aldaketak egotea? Korronteak aldatuko dira, uraren temperatura aldatuko da, eta guzti horrek izango du eragin zuzena itsasoan, ozeanoetan bizi diren fauna eta flora. Segurazki, espeziak hasiko dira desagertzen leku batzuetatik, edo mugituko da beste leku batzuetara. Hori ikusten nahi da. Horrek adibide bat jartzeagatik, arrantzan eragina zuzen izango du. Orduan, leku batzuetan arrantza desagertuko da, arrainek desagertuko dira, bestea joango dira, edo hilko dira temperatura horretan ezin dialako bizi. Arrantza desagertzen baldin bada, arrantzataz bizi dianak zerbait egin beharko dute. Segurazki, migratu inberko dute. Eta gaur egun, jakin badakigu zer gertatzen dira migrazioak. Migrazioak beti, kanpoko pertsona etortzen dira, juten dira leku batera, ongi etorriak beti ez dira egiten, eta hor gatazka sortuko dira, gatazka sozialak. Ez gizartea, ez egongo da pres nunbait onartzeko, edo ez. Eta segurazki, mugimendu guzti hauek, gaur egun egiten nahi diana, gero eta ugariagoak izango dira. Eragin txiki bat, uraren temperaturaren igoerak ikusi ze katea sortuko du. Horretik esaten da, ezin da ikusi zehatz zeintzuk izango dira ondorio guztia. Izango dira ondorio biologikoak, sozialak, fisiko-kimikoak, auskalo. Baina oso konplexua izango dela etorkizuna, aldaketa klimatikoaren ondorioz. Eta zer egiten ari gara honi aurre egiteko? Bueno, gauzak aidia egiten. Aspalditik aidia gauzak egiten. Lehendabiziko gauza, adibidez, COP-ak aidia egiten duela gutxi, Glasgow ospatu da bat. Duela urte pare bat, Parisen izan beste bat, oso garrantzitsua izan dira. Garrantzitsua da, alde batetikan gobernuek bere rola jokatzea. Eta bere rola da, nunbait estrategia sendoa ondo zehaztuta itia. Baina guk, gizarte moduan guk ere badakagu zerekin bat. Azkenean ez da bakarrikan agintariek esaten dutena bete beharra. Kontzientziazioa garrantzitsua da. Guretzat da oso importantia aldatzea gure ohiturak. Ulertzea aurrean dakagun erronka oso garrantzitsua dela koronavirus, baina oso handiago. Eta ez da bakarrikan gaur eguneko erronka, baizik eta etorkizunerako erronka. Kontutan izaten ez baldin badugu hori horrela dela. Eta zerbait egin behar bada, segurazki zulo beltz batean biziko gea edo biziko dia gure ondoriongoak. Horretikan nik uste dut lehendabiziko gauza galdetzen didazunean da zer egin dezakegu da kontzientzia hartu eta bigarrena eragin. Hasi gauzak egiten. Gauza txikiak, handiak, asko edo gutxi, baina zerbait egin behar da. Eta azkar. Bai erakunde publikoek egin behar dute gauzak, bai gu gizarte moduan. Zer egin dezakegu? Martxan jarri, ez da? Martxan jarri sinistu eta hasi lanean. Zeren ondorioak ez dira izango etorkizunean eta bakarrikan nunbait Polinesian edo ez. Ondorioak gaur egun hasi gaia jasaten eta leku guztietan. Eta azkenean
egin behar dana da, martxan jarri, ahalik eta azkarren. Eta badaude gauzak egiteko, gauzak handiak, gauzak txikiak, baina badaude. Orduan, nire gonbidapena, eta horretan lan egiten dut, da ikusita zindan etorkizuna, ja, hasi gauzak egiten. Eta zer izango litzateke adibidez individualki inditzazkegun gauza txiki horiek? Guk egunero erosten ditugu gauzak. Gu egunero mugitzen geha leku batetik bestea, orokorrean esaten dut. Guk egunero sortzen ditugu hondakinak. 3 elementu hauetan gauza asko egin daitezke. Gu etxeetan bizi geha. Etxearen isolamendua bata edo bestea baldin bada, eragin handia daka izurkien sorreran. Mugitzerakuan ez da gauza bera oinez jutia, edo kotxe motorizatu batean, edo kotxe elektriko, edo konbustio kotxe batean. Guk hondakinak botatzerakoan ez da gauza bera bereiztea edo dana batera botatzea. Keinu guzti hauek nunbait eragina dakate. Handiagoa edo txikiagoak. Eta guk ere bozkatzen dugu. Bozkatzerakoan ere, pentsatu beharko dugu, zer egingo duten agintariek guk emandako bozka edo boto horrekin. Horren arabera, ere, zerbait aizea egiten. Ez da gauza berdina alderdi politiko batean boto ematea edo besteari. Batzuek egiten dute aldaketa klimatikoren borrokaren aldeko gauzak, beste batzuk ez edo ez dira. Orduan, guk gizarte bezala, guk ciudadano xume bezala, egin ditzakegu gauza asko. Egunero gainera eta momentu guztietan. Mila esker, Txema, etortzeagatik eta zure hitzengatik. Eskerrik asko zuei, noski, gomida luzateagatik, gomidapena luzateagatik.